ISO Quiz! Eta gauan guzieri, ISO Quiz emakizunaren hirugarren saioa entzuten duzue, aldiuntan Le Frères Cussion talea okanen dugu alde batetik, Txominderz eta Xanti Legartorekin, ongi etorri? Ongi etorri, Misker. Txomin txatu piskat mikrotik urbiltzea otoi, tonzo. Etziste inoiz etorri zuek ISO emakizunera, aurkezan duzue bihitzez Le Frères Cussion, zer den, talde bezala, Txomin? Beraz, Frères Cussion afrikar musika iten dugu, perkusioa. Eta Thierry Farropa da gure piskat nagusia. Eta seikide gira jotzen ari joatalde honetan eta ean laizter agertzen gira, nukundu udaberrian. Ez da neskarik zuen taldean? Bai, dira neskak, bai. Ah, doz, Les Frères Cussion, ados. Bai, da ez dioko bat, baina, bai. Denak anaiak gira piskat. Ezagutu zu seguraski Josugien pareko taldean, zure taldearekin, aldiuntan Fist and Furious, Josugien kantuan eta Pierre Balaze baterian, gauan? Gauan. Untxara? Matin. Bai, zuak etorri existe isora, nahi bozue entzulak gehiago jakin Fist and Furious buruz egin dugu emankizun bat, Janik, zuekin? Bai, egin ginuen. Zuen laguntzeko, bita laguntzeko, hirugarren talde bat etorri da aldiuntan, Polekeleke, txaranga, alde batetik bat dugu Amaior Jauregi, Le Frères Cussionekin arituko dena, gauan? Egunon, edo gauan bai. Gauan. Eta bestaretik, Patxazkarra Janik entzun zaitugu hemen ISO Quizen, untxa? Guti, Bai, gabon. Iduiz Polekeleke ez da gai talde bakar baten sortzeko. Ara, sehurintzaleko zerbait izango zela. Ikain. Beti bezala, bi talde ditugu prespare, zazpi mantxarekin eta asgaitzen hirugarren ISO Quiz hori. Lehen mantxan izango da blind test. Orokorra, taldeak izango dira, musikatala bakrik, edo zoin estilokoa, edo zoin hizkuntza, edo zoin garaikoa. Bi pundu erantzun onarentzat, pundu bat beste taldeari erantzun txarrarentzat. Presiste hasteko gure jokoa. Bai, Matin, bai. Eta esko gira are, errez batekin, kasu bezarri baituzu, eskoak bezarren gainean, hasten gira. Josu Gien Fist and Furious. Joseba Tapia, Realpolitik. Bai. Sobera egesa. Eta ez dut erramaina, bi pundu erantzunaren zat, eta bada bonus pundu bat kantorentzat, eta ahonta jaso izenon, iruz paru segunda bakrik, bizkigungi zuten zuri, nolaz, hainbeste? Gustuko dut, maite ditut mustatxak, maite ditut Joseba Tapia. Hashtag mustax. Bigarren kantuan zuten dugu. Amaior Jauregi... Posible da, piskat frantses kantu bat izaitea da. Posible da, La groupie du pianiste? Eta ez da bat hori. Beste pundu bat Fist and Furiousentzat, norketzuen idearik, daus? Misker Amaior. Ez, txakun zen. Txakun. Misker Amaior. Akelarean dantzan. Hortako. Segitzen dugu kantorekin. Fist and Furiousen aldetik. Bilau, bi pundu gehiago, kantua. Itxasua pundu bat gehiago. Eta dituz montuko zazpi pundu. Fist and Furious taldearen zat, eta zero besteen zat. Itxasua kentzen dut, entzungo dugu hori. Traka, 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 matraka. Traka, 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 matraka. Traka, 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 matraka. Bihotza taupadaka nire soinua bultzaka. Traka, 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 matraka. Ztun nahiko berria dela. Traka, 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 matraka. Ira? Ira, Ira taldea? Pierre Blasek erantzun du, Fist and Furiousentzat jane du pundu bat bestentzat Furiousen. Txumi ikusten zituen idea harikaz? Nahiko berria da, japlari bat euskalduna. Mademoiselle. Ez, Labasu. bestea, Labasu. Labasu, bai. Labasu. Traka-matraka kantua, segitzen dugu eta aldiuntan hori. Diabolo Kiwi. Pierre Balaze, Diabolo Kiwi, bi pundu zuretzat, eta dute dola hilabete bat edo ez da ere. Kantua ezakit. Kantua zakizu, Akerra Pikolajera.
Bakerra Pikolajera Diabolokiwi bere lehen kantua zera duena eta normalki da berriuntan beste lau aterako ditu. Diska ateratuko dute, EP bat uste dut. EPA, bai. Bost kanturekin lehister. Haren, pasten gira kantu jera. Begiz begi. Bala, ze begiz begi, bipondu. Gehiago zuretzat kantua. Ez dakit. Ez, tantarik tanta. Azken, EP bat zen, azkena? Diska osoa? Bai. Tantarik tanta. Galdera bat berdin entzulentzat, hashtag zebilakatzen da begiz begi. Omen segitu behar zutela. Beste talde batekin hori jantzuten isan ikusenean, aiamakizunean, zeitu gehiago post-rock edo post-metaliteko. Hori jantzuten ez dakik, galtu behar da taldeari. Segitzen dugu. Iraganeko Biziki fite justuenago Fist and Furious. Bebe Aisha. Bebe Aisha ez. Oh no! Sendarineko aizpak. Sendarineko aizpak ziren. Sendarineko aizpak ziren. Bebe Aisha nire surni zeiten dutela hori. Posible da, baina hori da. Egiten dute kantu hori Bebe Aisha. Berba, baina hori da. Sendarineko aizpak eta Sendarineko aizpak bakarrik. Beraz, zer da orain? Bat gehi bonus netako eta txaman dut. Bestek galski erantzun dute ran justu pundu bat. Egiten dute. Gelditzen dira lau kantu gozen. Torturatzaileak dagoeneko kalean dira, gorriak alabelitza denak berdin dira. Les frères Cuisson-Aldetik, Amaiur jauregi. Cocktail Molotov. Cocktail Molotov kantua da, ena taldeanik. Bost, lau, hiru, bi, Selekta... bat, Selekta... kolektiboa. kolektiboa. Onartzen dut. Selekta ze. Onartzen dut eta kantuarekin gainera, hiru pundu. Selekta kolektiboa sut 2000 inguruan atera zela, segitzen dugu kantuarekin. Ja. Même le matin je pense à toi. Et quand je m'endors je rêve de toi. Fist and Furious show. Justu ene horrea galtzeko entxatuko du. Jul? Bai! Entzuleak jakin ezazu eiten ari nizala jota bat. Eskuarekin eta ele bat ezkijarekin. Jul bai kantua zuzu, presenut? Tezena Toto eta Nineta. Toto Nineta. Egia. Pustatzen dut ere jota YouTubera ikustera klipa biziki hona baita bitzi bezala. Musika janik ez da gehiz. Segitzen dugu. Eta oraindik ametzetan ezin hobea izango da. La paperezko mundu bat datorkit garborora, egunkarizko gazkina. Zune hork. Atera zen kanturi dola iduz pala urte eta letipioa da geharan noalan gehiago ska punk muskaiton tel dut zait. Baina lasetu ziren disko hortan. Zindut egan hori zekit. Kantua eta diska ditzen dira konfeti kolore. Pierre Balaze berotu da Fist and Furious entzat. Antiruzu. Beraz. Baina diotu, beraz puntu bat gorentzat, Lau, hiru, bi, Eskasti. bat, ez, puntu bat bestentzat. Bazenon txumik usteitut pixkat dudan? Ideia bat ustut... Jaiazu? Erekin hasten da. Erekin, taldea. Enkore. Enkore ez. Ez? Ez, neork? Emon. Pierre uli zenuen buruan, Emon, batea? Bai? Tanpi. Ale, azkena.
Maite joan da. Josu? Utzi pixkat. So taldea. Kantua, bakizu edo ez? Makakak. Makakak eta egiten du 16 pundu Fist and Furious entzat eta 6 zuntzat perkussion. Lehen mantxa orduan izango da Fist and Furious entzat eta guk segitzen dugu. Bigarren mantxa galdera orokoak dira, prinsipio kasi berriana da, galderak posatzen ditut, beuzera bauzue, 2 pundu erantzun oraintzat. Pundu bat beseteleari erantzun txarra baldin bada badira 9 kantu. Eta hasten gira lehen galdera zenbat diska atera ditu dut taldeak. Dut taldeak zenbat diska. Dut taldeak zenbat diska. Justu lehenago jodu txobinek perkusioentzat. Lau esango duk. Ez. Bakizu, Pierre? Ikusten zaitut mugitzen, ez? Dut taldeak zenbat diska. Ea. Biaz, iru dira. Pundu bat ere Fist and Furious entzat, diska dira dut, at eta askatu korapiloa. Bigarren galdera, zeurtetan atera da berritxarraken lehen diska. Lehen egiazko diska, noski ez dugu kondatzen marketa atrakoak. Lauritama bost? Sumin lauritama bost, ez. Ez, beste pundu bat Fist and Furious entzat, bakizu ez huek? Lauritama lau. Lauritama lau ere ez. Ez dakigu. Lauritama zazpian atera da. Bai, ja. Bai. Hirugarren galdera. Zenbat ari ditu banjo batek? Zenbat ari banjo batek? Bost. Bost, Xantile gartok erantzun du perkusioen zat, eta 2 pundu zuentzat bost ditu. Dira lau normal. Eta bonusaz eta fiteinu ere. Bonusik ez da diontan, bai, bakatu entzaten zira, ikusten dut, entzaten zarela, baina elontan ez da posible. Laugarren galdera, kusiko ditugu musikariak, eman sol notaren kinta, la kent. Kent just. Re, erantzun hona, 2 pundu gehiago, perkusioen zat, ez ziren txik. Fist and Furiousen ez gira musikariak. Ez ginuen asemanen ordu bat izanki ere Wikipediarik. Bosgarren galdera, nor da Brian Hugh Warner. What? Brian Hugh Warner, nor da zer da bere esena izena. Hori da Brian Hugh Warner da bere egiazko izena. Zein izkuntza mitzo ziraz? Brian Hugh Warner. Brian Hugh Warner. Dos. Ustut Amerikara dela, zer da bere esena izena. Zutun zudenek. Txatu. Brian Adams. Bate ez. Marine Manson. Marine Manson, pundu bat orduan Fist and Furious entzat, 3 pundu zuentzat Fist and Furious eta perkusion lau pundu, justu haintzinantziste. Zertan gira, 6. galdera, zoin artistak lortu du lehen aldikotz miliar bat ikustaldi egiten YouTubeen. Josu. Psi, Gangnam Style entzat. Zai Gangnam Style entzat. Jul eta Psi ezagutzen duzu. Hain izemaiten, irreferentzia onak entzulentzat, Jul, Psi, moa. Xanti, bazen hori ere? Bai. Erantzun bazen? Justu erantago. Fist and Furious entzinan pasten da 5 pundurekin, lau beti perkusioen entzat. 7. galdera, behatziren gain, zoin errikoa da Johnny Clegg. Afrik du Sud. Ego Afrika entzat, bai 2 pundu gehiago zuentzat. Johnny Clegg ikusten duzuek, gutxi bai denek, norden? Bai. Txuko dut azpian piskatan diko, ongi baita kanduri. Orduan, aintzinean 6 pundurekin perkusion, xeruniz bai. 8. galdera, zoin iritan egiten da Topatopia Festivala. Fist and Furious entzat, Kambon. 2 pundu gehiago. Paskaleku. Bai, Kambonako zen. Bat birula 7 pundu. Erraiten alda urten eginen dutela, behiz Topatopia Festivala. Bai, lehena zen irailaren lehen asteburuan, lehena bila dolako zabaitzen, eta nolki berriz egingo dute Kambon bertukean. 7 pundu Fist and Furious entzat, 6 zuentzat perkusion, erran edu azken galdera entzat, oino posibilu zuela irabaztea.
Edo pundu bat emaitia Fast and Furiousin. Eman Kuraia taldeko musikari baten izena. Justuenago Mikel Casaliz eta ipuntu gehiago. Bigarren mantxa hori zuentzat Fast and Furious. Beste Metala da beti hor, Zer beti, Johnny Clegg. Eta banjoa. Metala da. Ados, besteak? Kuraiaren beste musikariak. Fernando Sapo kantuan, Mikel Casaliz janduzu basuan. Joseba Pons Jotape Loian, orain. Gitarran zen. Galderizagire, Peritxarraken dena orain. Lehen pausa bat egingo dugu, hasiko gira zuekin Fast and Furious, zer kantu hautatu duzue, jaida zue? Hautatu dugu The Dillinger Escape, Plan taldearen kantu bat. Zeraitik talde hori? Hainiz gustuko dugu eta atxemaiten dugu ikaragarrizko musikariak direla eta bizki bortitza da musika ere, eta hori ere pixkat gustuko dugu egiteko. Kantua da Prancer. Prancer, bai. Entzuten dugu berala, The Dillinger Escape Plan. How could it all pay? We've never been sad, we've never went from the sky. How could it all pay? We'll never be dead, just mirrors, running scared. So life is rest, while we look for all our mortality. All the lights went out cold, shadow covers the soul. Essence of the world made ceremony. Now we all went right together. What was the question? Why do you need an answer? We make me nauseous. Guess it just means I need a drug for me to eat. You're just right, sweet, nothing so good. Funny how nothing chips away at us like I should. They are lost gold, but it's still lost. Always lost. Always lost.
Dillinger Escape Plan taldean zuten genuen, hori zen zuen autua, Fast and Furious Panzer kantuarekin. Gustuko izan duzue? Bikaina zen zidaz. Zak eta... Naiz musika estiloa ez gustuko izan, jakin behar da musikari ikaragarriak direla. Hori egia da. Eta badira bideoak ikusteko YouTubeen. Eta badira historio politak egin duten eszena gainean Dillinger Escape Plan taldekoek. Ogoita batak eta ogoi dira, ogoi minutuak garela hor eta azten dut Frerkusion talarekin nahi garela, Txominders eta Xantiere Garto eta gainera Maior Jauregi zuen laguntzeko. Bestaldean baitugu Fast and Furious, Josu Gien, Pierre Balasse eta Patxi Laskarrai eta azten gira gure 3. jokoarekin. Azten edo sigitzen dugu gure 3. jokoarekin. Galdera atseman deitzen da mantxa hori, simplea da, maiten dut erantzunak, hitzak edo akorozak. Zuei atsematea galdera bat, noski erantzuna, ona izan behar da galderarekiko. Bozue bezera, 2 pundu galdera hon batentzat, galdera txarra bali bada, pundu bat bestei. Presiste? Bai. Ok, lehen erantzuna, atabal. Fast and Furious. Nola deitzen da areto nagusia miahitzen umadiren kontzertu bizikionak. La Gare du Midi? Bai, La Gare du Midi. Eta ez hortako ditu umadiren kontzertu bizikionak. Jana edu zila bizikionak La Gare du Midi? Ez beti. Bada Olafur Arnald zadbidez larun batuntan, Pierre Balassek patsatzen dut maite duela. Olafur Arnald zeba aritu da alejo Islandiarekin eta indu musika talde bat gero eta erraten du musika bikaina dela. Baina atabala kanto horretzen du. Zustut ez dudara honartuko galdera hori. Bibai Matin, bibai justut ide objektibitatearen zatetan, bibai. Ez baitzen aski zehatza. Bigarren erantzuna. Bibai. Nintendo. Pierre Balasse jo duzu, Fast and Furious entzat, Nintendo. Nola ditzen da asiatik etorri den konsola ezagutuena. La PlayStation. Ez Nintendo onartzen dut aldi honetan ere. 2 pundu Fast and Furious entzat, 3. erantzuna 1980. Frerkusion aldetik 1980 nahi dut galdera. Noiz hilda Freddie Mercury. Ertzainak taldeak atera duen bere zuzenezkoa bideokasetan. Hori ez dakit, baina... Ertzainak laroita mekan atera zuen bere zuzenezkoa. Besta, Amaiur jena biziko nazen ere, noiz hilda Freddie Mercury, gara 1980 hildera, 3 pundu ordoan nahi du momentuko Frerkusion entzat eta 2 Fast and Furious entzat. 4. erantzuna, Elvis Presley. Hilda? Hori da, erantzuna. Justu lehenago fitago egin behar zenuen, Txomin, Josu entzun zitut Elvis Presley. Nork eman du Hawaietik kontzertu bat, lehen aldiz satelitez emititua izan baita mundu osoan. Eta nola jakin hor? Bizea da, gehan... Como verifia? Uste dut, ahere... Egia mango diodala? Egia da. Usten jogu? Edo berba ez da egia. Hori xanda ez. Egia da. Egia bali bada ados, ezan gisab geratuko dut makizun bukaeran, eta ez bali bada egia zure xaria kantzen izut, irabazi do galdu kantzen izuta ere zure xaria. Ados. Ados gira? Zer da xari? Zakit. Bada xari. Zer da txamaen dut. Noiztik bada xari bat, noiztik bada dirua ison xari bat. Randu xari bat, ez dut jandirurik. Bost garen erantzuna, Afrika. Justu lehenago ere, Fast and Furious aldetik Afrika. Nola ditzen da Europa azpian dagoen kontinentea? No, dos naiz, Afrika ditzen da. Martxan da, 6 pundu zuntzat Fast and Furious eta 3 Frerkusion entzat. 6. erantzuna, Gorria. Frerkusion aldetik Amaiur Jauregi. Zehatz ematen da, miagitzeko taldearen koloreetan. Txuria eta? Eta? Bai, baina xuria. Baina erantzuna hona da ere. Eta Gorria. Hori gandut, Gorria, hori da entzuna. Uztaren Gorria. Bai, zera bai. 2 pundu gehiago Frerkusion entzat, 5 pundu, 6 beti Fast and Furious entzat. 7. erantzuna, egia. Fast and Furious. Bai, polita. Zastu nartzen dut. Entzuzoa den nartzen dut. Zozoa. Txabatzi. Euskal zaindiko erantzun.
Zortzigarren erantzuna, Space Mukoki. Uste dut lehenik perkusionek eman duela, Space Mukoki. Zer zen xutik baino aintzineko taldea? Xutikak inspirazioa. Zetxarangatik sortu da xutik taldea. Onartzen dut. Vamos! Ega baita. Iru galdera hori. Iten aldera bizpairu galdera. Zenkuze hemen. Behatzigarrena, ikusi arte. Perkusion amaiur, zaitut? Nola deitzen da berritxarraken kantu bat? Bai, ikusi arte, bai. Martxan da. Do azken intzulia ere, baziren biak posible ziren. Hori bada barne ere. Biak posible ziren. Amargarren erantzuna, erregina. Diosugien. Nola deitzen da erregearen emaztea? Eskat homofoboa da, baina onartuko dut. Ez da homofoboa, Eta zaitik bortxaz erregina da. Erregearen emaztea. Eba, princesa izaten da. Nola ditzen da erreginaren senarra. Hashtag polemika, bon, mate izuz. Ez da bate polemika. Sexiste, seksismoan sartuak hor. Ahont, atxematen bari maduzi hori polemikoa, bada arazo bat zuen buruetan. Bat bi irulau bost 6 zazpizortzi behatzi amar fiste fruzentzat, bat bi irulau bost 6 zazpizortzi bederatzi zuentzat perkusion. Azken galdera, doan, azken erantzuna, onge erantzun, besta galdu zue mantxa hori. Hans Zimmer. Bost, lau, iru. Ez dut. Compositeur de... Bai, nola ditzen da Interstellareko... Trop tard. Sura berandar. Bat bi iru lau bost 6 zazpizortzi. Egar egiteko eskatzen nuen zerbait. Gero badugu guk erantzuna bestenaz. Bai. Do galdera. Amar, denetara. Eta atxemango dut azken bat. Bai. Bestela gezkiaterako da. Eta azken hori izango da... Pierre Balaz, presile ikusten zaitut. Gure irratia. Perkusion, gure irratia. Iparaldean Euskaldunek entzuten duten irrati nagusiena eta maite duten gehiena. Eta irrolegiko irratia, antxeta irratia eta Siburuko utza elkartzen duen. Eta berriz ere, 15 galdera. Ez da hori, Euskal Irratiak dira hori. Lapurtine. Bai. Egiadek. Zeiten dut. Euskaldun guziek entzuten duten irratia hori da. Iparaldean edo Lapurdin. Itzen kokatua den irrati bat, irrati bikain bat. Ene ustez, onartzen dutzu, baina ez bauzu onartzen beste galdera bat egin. Ok, beste galdera bat egin dut oran. Dosgiratenak beste galdera bat egiteko. Beste galdera bat atseman beharko dut orain orduan, eta izango da... Berdea. Justuenago, perkusion. Nolakoa da pentsea primaderan. Edera da. Primaderan gira? Ez du erran primaderan gira. Primaderan delarik, nola da, normalki. Primaderan gira edo ez? Zut uste ez, oino. Hogeita batan, ustut? Eko buaz. Pundu bat, mantxa bat gane dut perkusioen zat eta fisten fruzen zat. Bi mantxa momentuko, pasten gira, laugarren jokora. Laugarren jokoa beste baintez bat izango da, aldiuntan telebista saioak, telebista generikoak, serien generikoak izango dira. Ameika bat dira ostean bezala, jokoa zalatzen, bezora, bipundu irabazi galdera hona entzat eta beste bat eman beste taleari, galdera txarraren zat, ameika bat dira hasten gira horrekin. Walker Texas Ranger, bai! Bipundu zuentzat perkusion taldea. Zuten bate besteak? Bai. Zita usartu. Segizen dugu. Jurassic Park. Justuenago. Justuenago. Ez hasik ondatzen errandu Jurassic Park. Bakitzen dut, haipatu nahi nuen geroago. Stargate da. Eta bipundu zuentzat, Jurassic Park? Zen nahi nuen ekan hori. Ok, da bozaitik ez? Pentsatu dut hori baina, nintzen xeuk jono. Segitzen dugu horrekin. Ez pa mal, zara?
Goenkale? Bai, Goenkale, bai. Goenkale. Kusaituztat Fisten Furious 2 atzen, bai, txumin entzunugu, txumin derz, frerkizioen zat. Goenkale, lau pundu zuen zat, eta 2 pundu Fisten Furiousen zat, segitzen dugu. Allez, atxemana! Entzun duzu hizkuntza, Josu, Fisten Furious? Dragoi bola zeta. Dragoi bola zeta, 2 pundu, bai! Bai, Dragon bola zeta zen, aski. Guaintziak gure Japoniak entzule guztiak. Arigato gozaimashita. Oh! Ekizuna egintzuk. Segitzen dugu horrekin. Zerago. Inglés saio bat da. Biziki zara dena. Zer bilatzen duzu batxi, no? Zeta... Atxeman duzuri. Zeguna da, Zientzia fikzioa da. X-Files mea zaharrago. Hasi da dola aspaldi, gero terran bukatu zela. Shazam. Ez du neork. Ebo zue denek ustan dugu, Denek adoaz bazizte. Bai, surzile? Norbeitean duen txatu? Ez. Ez? Eniz hausartzen hor. Uste dut. Are, usten dugu. Sherlock, hori zen? Ez. Zientzia fikzioa randut. X-Files. X-Files ere ez, randut ingles. Ez, hori. Eta zer da X-Files. X-Files zaharrago. Ez inglesa, X-Files. Polonesa edo. Amerikara, Egia? bai. Ados. Doktor Who. Bai, errespetu eskasa, zientzia fikzio zale guztiei. Bai, jarrunt. Are. Bai, puta! Jo nahi bauk batxi, jo. Eta bukatua da. Kolanta? Mi esker, Shanti. Ez, norkitzuan? Onzatzen gu berriz? Serie bat da, beste guzti guztela? Be, basatatzen egisa. Oso pundua, gai ezo? Breaking Bad zen, bai. Bai. Bost pundu zuntzat Fisten Furious eta lau momentuko... Ale, haupa, frerkizioen zat. Gelitzen dira bost, segitzen dugu horrekin. Josu, zuten zaitut, Fisten Furiousen taldean zat. Highlander. Yeah! Zenbat atxaskari Highlanderekin. Highlander, bai, zuzuen taldek egin du kantori? Queenek. Princes of the Universe deitzen da kantori, ustut largoita malaukoa da dela seria lako zabait. Bai, asko zaharra da, tenkan makleot beti gure buruetan. Hale, segitzen dugu, lau geritzen dira, momentuko Fisten Furious aintzinean. Josu lehenago, Josu! Josu, fite? Iritipi edo Smallville? Iritipi edo Smallville, bai. Bestak bazantzen hori ere, Shanti? Smallville, bai. Zenbat atxaskari Smallville izan durik. Gaualdi, lormatetan. Bai, nik ez dut dut. Izena. Segitzen dugu urkin, eno ustez hori zailago ezen da. Ez dut bizirik. Kirbazek zoten du. Betan induzue. Bakzu? Nik ere badakit, Eman biak, emanatu zuena, ona bale bada bia ematen zuet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, bai, hori da. Irandu kantuan. Guk pundu gutiago dugu. Eta? Ere biak induzue betan, behartu aniz hori mate. Segitzen dugu. Komunistak gira.
Josu. Sherlock. Bai. Ez dut bizirik, erran dizuet. Telebista usten duzu pizturik edo Zoiten roita. dut jul eta soiten ditut seriak. Hori da nebizia. Ale, azkena jokorentzat. Josu berriz. Midi les zouzous dédicace les cités d'or. Les mystérieuses. Cités d'or. Non, S. Esteban Zia Tao, eman ditut pertsonean izenak, balio du puntu bat. Ale, puntu bat. Zane gisa, irabazi duzue, hiru mantxa zuentzat Fist and Furious eta bakarra bat momentuko Frerku zuentzat, pasten gira urrengo jokora. Kusi zizteren nago zuek. Bat ere. La culture. Kultur. Urrengo jokoa dira itzulpenak. Hartu ditut inglesez, frantsesez edo espainoleko kantuen hitzak. Itu ditut euskarara, interneten, ez ditut zunik egin. Batzutan badira akatsak. Eta zuei atxematea artista. Ja. Artista, bi pundu, gai pundu bat. Artista, ez kantuaren izena, justu artista. Artista bi pundu, bonus pundu bat kantuarentzat. Justu kantuaren izena ez. Justu kantuaren izena ez. Eta utxe egiten badugu, beste duzu kantuaren izena. Ez nik batzen dut hitzak. Hitzak, Hitzak euskaraz. Eta kantuak dira justu espainolez edo inglesez? Jango dizuat aldi hono. Ados. Lehen hori inglesez da. Basamortuan egin nuen, nolabait egin nuen. Atxeman bari mauzu, hor zer den? Segi. Jo duzu. Bai. Eman zerbait? Chantzalekin. Megia hitzak zute. Inglesez. Bost. Iru. Hotel California. Da hori, hitzak jabatere hori astapean. Janguriz berala erripikara. Birdina bat bezala, lehen aldiz ukituta. Birdina bat bezala, zure bihotzak. Bitz egiten duenan Madonna zen. Madonna zen, bai, zure gaitzez. Beste dute pundua. Bigarren kantua espainoletik, heldu da. Bosta da goizeko bost eta ez dut lo egin. Zure edertasunuaren gogoan pentsatzen, gelditu egingo naiz. Intsumisioan nire zigorra da. Zure maitasuna nire erliebea izango da. Eta nirea arte ez dut bakean bizitzen. Beno, zure mutil laguna ezagutu nuan eta ezen onamoso. Eta badakit ez zaituela maite, hitz egiteko era, ez zaituzteten ere maite, ez baitu neurtzen. Ez daki nolatan nahi nukeen, baina pazientzia izango dut lehia ez delako, horregatik ez da gaur ezurik errespetatzeko. Ez, hori hor da beste botz bat. Ez da maite zer zenten duzun obsesio. Obsesion hori da. Obsesion hori eskatzen duen, esaten duen. Adventura. Baina, taldea. Aventura, obsesion, irupundu zuentzat. Zapuela batxata hori. Hirugarren kantura pasten gira, hori frantsesetik heldu da. Ja. Ez genuen eskolara joan, barre egiten dutenen artean gaude, bizitza laburra dela badakigu. Umeak eta ametsak jartzen ditugu. Erriko afariak ez ditugu oso distiratsuak, baina beti kantatzen jarraituko dugu. Eta eskuroialak pizten ditugu. Aize apal txikiak bezala. Eguzkita... No. Ez da Patrick Sébastien. Bai! Oialak. Bai. Kantuaren zena, bauzu? Kantuaren zena. Et on fait tourner les serviettes. Tourne servieton hartzen dut. 6 pundu zuentzat. Ongien zuma duten zulek, amaiurrek kantatu du, baina hartuz Luis Marianoren aire bat. Et on fait tourner les serviettes. Pasen gira, laugarren kantura hori inglesetik heldu da. Buddy, motiko bat zarata handia egin kalean jolasian. Gizon handi bat izango da gaur egun. Lokazoa duzu zure aurpegian, gaizki egiten duzu. Kantak edo nora joaitea ahalbidetzen du. Arkaitz egingo dugu. Buddy, gizon gazte bat zara. Gizon gogorrak eretan oiuka. Mundura eramango gaitu egunan batean. Odola lortzen duzu zure aurpegian, gaizki egiten duzu. Zure pankarta tokia osatuz. Itxemarkatu matine. Arkaitz egiten dugu. Bai. Kantatu bezazu. Arkaitz egiten dugu. Arresa da hor, Buddy zaharra zara gizona, zure begiekin batera.
egun bakan batzuk ingo dituzu. Lota egin duzu zure aurpegian, desatxegin handiz. Norbaitek zure tokira eramango zaitu. Arkaitz egingo dugu... Queen, bai? Bai! No! Arkaitz egingo dugu da We Will Rock You. Mais rock, arkaitza, mais bai, mais rock, bai. Airea zen I Shot the Sheriff. Arkaitz, bai, nola gira juzu. Eta, me hor bombarren iten zinuen. Ez, egiten nuen We Will Rock You, baina euskaraz. Baina pediz. Nahi zinuen matinek hori egitea? Horiten zuen. Zeraitik ez. Momentuko perkusioa entzinan ziste, eta zuek irupunturekin bestak seekin, azken kantua, laguntza, norbait behar dut, laguntza, ez bakrik inor. Inglesez. Laguntza, badakizu norbait behar dutela, laguntza. Amaior, The Beatles. The Beatles, bai, kantua. Somebody help! Wow, zenetza. Kantatu gehiago. Entzulei... Oartarazi zaren kantu bat oi, Amaior? Itan duzu inglesez? Acapulco. Aztu daut. Aztu zu. Te. Bai. Mantxa hori... Perkusioa entzat. Bi mantxa zuentzat perkusioan. Iru momentuko Fist and Furious entzat. Eta... Ez gira naziak. Ezak bakatut... Fist and Furious? Torreit nuen buruan, eta bakatu. Bigarren kantu bat entzungo dugu, aldiuntan zuek duzue hautatu. Txomina ipatzen diguzu kantu hori? Zer den, zaitik horretu duzun? Bai, dola hilu egun, lagun bati galtu diot, ematea... Puskat garaiko kantuan bat, hiluita marrekoa, dantzatzeko, ni asko maitu dantzatzen. Eta puskat hor bitu horren ere pasa dute lagunak. Eta asko maite dugu dantzatzen, eta... Sylvester, you make me feel. Egoazen hiluita amarkadar. When we're out there dancing
Sylvester taldean zuten genuen You Make Me Feel deitzen da kanturi, hori zuen autua zen perkusion. Txasen, Txasen, Bai. Euskun txasela. Sylvester. Kuetan ziren. Horretazten duten zurentzat, bi tale ziztela, alde batetik perkusion janai baita Txominders, Chantile Garto eta Amaior Jauregi Polekelekekoa. Zer da erraitea. Bestaldean, Fist and Furious, Joshugien Pierre Balasse eta Patxi Azkarrai Polekelekekoa. Polekelekerekin ari dena. Polekelekerekin ari dena ados. Momentuko Fist and Furious entzinean da, hiru mantxa ere bazituzue, parean bi mantxa ere bazit dituzue, ono bi gelditzen dira, eta urrengoa hasten dugu bere ala. Ixo! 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 Dukuri nor naiz deitzen da, hartuko duzue bakotsak paper bat, ordena kutsan dena, eta bestei, asmarazi behar duzue paper hortan idatzia dena. Dekidez, bi taldeak betan ari ziztela, kasu? Bai. Bauzu bezora, erantzunona beti bi pundu. Zertan da, zer nahi, pertsona, talde bat, toki bat, zer nahi. Patxi, azkarrai, hasiko zira, hartuko duzu paper bat kutsan, duzu gina. Eta jango jazu zoin zenbakiden jakin dezadan zoin hitz lortu duzun. Noski bestek ez dute ikusi behar. Lau gajena eta zuri, ahasmarazi behar duzu, beste guziai zer den. Bizikifite joan da. Hasi. Berritxarraken kantaria. Zorka hor bizu. Vamos! Eta bilen punduak Fist and Furious entzat. Bai, gorka hor bizu. Zen urbisu? Urbizu. Basten aldugu mezu bat behar Kamilaren zat, azken emankizunean biziki ongi moldatu baitzen. Bai, egia da. Zer nabi González? Bialdiz. Zer nabi González? Bialdiz. Bai, Kamila entzuten bauzu. Bidei mezu bat Kamila entzuten bauzu eta eman zureko komentario bat Josuren zatotai. Txomin, zartuko zuzukele paper bat, rango idazu zoin zenbaki duzun, noski gardezen duzu, bestekiko. Zoin zenbakia da? Bat. Lehena. Zuri erdoan, zu mikroa zuretzat bestei asmarazteko. Eizu laik. Kanakan. James Bond! Bo, ez dako nauk. Berak du egan. Nok du egan. Berak. Patxilazkarraik du egan, beraz guretzat pondua, bai, esker maia. Beste pundu Fist and Furious entza, James Bond zen, bai, Pierre Balasse, zuri orain, paper bat maten bai duzutoi Patxi. Pierre errango didazu zentzemaki duzun, Patxi ez begiratu, Kutsa zaitunik. Bederatzi garrena. Zuri, nahi zuraik. Ez. Erresa da hori gainera. Putzkatz. Merk duzakit! Amaiur, jo duzu, amaiur, bost, lau, iru, bi. Ska? Ez, beste bundu bat. Nik atxemango nuen zure aldetik, Pierre Balasse. Zer zen? Sutik? Bateria zen. Bateria? Bateria, hori jozen baituzu Fist and Furiousen. Bai. Besteak ez dira bortxaz jakinean. Nik hori janen nuen. Amaiorek ez baitzuen. Kutsa pastarazten duzue Chantile Otoi, Chantile Garto, perkusion taldearen zat, zuk ere hartuko duzu paper bat. Ez begiratu Amaiorek Otoi. Egin du, siurniz ikusi duela. Zein zenbakia da? Zortzigarren zenbakia. Ikusi du Amaiorek. Ez da zuri taldea? Hasten zira, nahi zulaik. Xarako festivala. Fist and Furious berriz. Uso pop. Asmatu bertzen, beste bi pundu zuentzat. Atzen ibiltzen. Estan zuzue kutsa bestaldera. Eta... Muituko gira, piskat, Azken aurrekoa, Josu gien. Zamat garen hau zu?
Bigarren zenbakia. Bigarren zenbakia duzu, zuri nahi zulaik. Pentsatzen handu? Ez. Ez nuzu. Jane dut asifite itzain hitzekin. Talde ingles bat biziki famatua joken rolan den talde ondiena. Jakinez ez dira. Rolling Stones. Eta... Ferkizionek erantzun du. Zer? Erantzuna zer da? Rolling Stones. Rolling Stone era Josu hori da? Ez. The Beatles. The Beatles. Kutsa bestaldera, mehi joek ukan dezan otoi. Obekio ezagutzen zaitugu, Shanti. Team Rolling Stone, Ados. Ama iur azkera izango zira, eta nire zu zenbaki otoi? Iru. Iru garrena, ados. Hori da pentsaketetan. Ez da banoen ideia, baina ez da hori azkenean. Egiten zuen nahi zuen bezala. Ez da asia hor deskribapena. Berba baiet. Bada diskoteka bat. Bada diskoteka bat. Bai, eta? Nun! Hasten gira horrekin, deia. Ondotik, bada beltza, ren tradukzio bat. Orduan, txumin derz. Diskoteka, itzela? Itzela, gauza bat itzela, beltza. Itzela da, zure antzuna? Itxein. Ez. Ejan du itzela. Itzela. Beltza. Diskoteka, bai. Ez da hori, ez. Ez da hori, bate gainera bat diskoteka bat. Ez dakit. Batan zuen antzuna atai. Batan zuen antzuna atai, amaiur. Zen amaiur. Ea. Siurintz bazela olako diskoteka bat. Hemen antzuna. Ez du balio argumentatzia hori. Egan. La luna negra. La luna negra. Ez da diskoteka bat? Ilargi beltza, esan Marcel. Bazen la luna negra. Ilargi beltza, ez da diskoteka bat. Kontzertu gela bat da. Nunda, bai honan? Bai honan da, bai. Hori nahi honekan aukatu. 72an bizpairu hilabete zantzen bat diskoteka bat irulegin. Gaztea. Eta pundu guziak fisten fruzentzat, orduan bantzauri zuentzat, lau zuentzat, bi perkusioanentzat, eta pasten gira azken jokora. Eta biti bizala, blind test inkantea egingo dugu, 10 kantu minuta batez, eta 10 kanturen buruan, zuek duzu eitza fisten friuz, emango dizkidazue zenbat, errango dizkidazue zenbat atxamatan dituzuen, eta gero inkanteak egingo ditugu. Hasten gira lehenarekin. Askatasun oiu bat da, futbolatu bat dati. Aske maite, aske bizi. Ake zarea gara. I can feel the feeling. Lauteiatu gainean, ilargia erdian. Antzinetik antziraika. Baina oraindik ez dugu ikasi ikasten. Alperrita baizia. Batxaleto, digren mukita, da rekordean. Ega dausain baino pixkat zailagoa dela, zuk duzu eskua Fisten Furious, zemat? Azteko 6. 6, sentizte gora. Parean, 6 baino gehiago? Ba 6 baituzte seur, akit beraz zazpi esan dugu. Zazpi, parean? Sortzi. Sortzi, ez hori seur. Ni metal hori zuek ezaizuten, hiru ezaki dizkidanak nik seur. Taldeka izizte, Nik hiru metal hori... Metala ez. Hori ezakit beha sorti usten dizkiego. Sortu Zazpi seur, baina... Alta denetan oberna da. Sortzi? Ale, sortzi, beha zue. Esne beltza. Jakinez bakatu onartzen dela, huts bat. Bai! Huts bat onartzen dut. Bai, behantei, nisker. Hori zinuen esan. Ez duen egan. Zerbait aratzen du zuntzat edo ez? Edo guztua izira... Ez da sortzik esaten maginan, behar irabaziko ginean, huts batekin eta behar horiek zuten. Alere, horiek sortzik duzue. Fist. Zuek behatzi edo ez? Ez? Sortzi. Sortzi orduan, huts batekin onartzen dut. Ea. Esne beltza. Esne beltza bada.
Gozategi, bi. Handiedu alde, iru. Gatibu, lau. Urmurau, bost. Michael Jackson, sei. Fermin Muguruza, zazpi. Itoiz, sortzi. Eta irazia da. Joseba Ponce Loian. Bai, ez Loian behatzi, dazkena. Jap zerbait? Bizio. Irabazutu zuen gisa. Bipundu zuentzat zuen gisa, eta bizio zen bai azkena. Biziki ongi hasten ziste. Ongi hasten ziste. Hale, fite pasten gira bigarren blind testing kantera arau berdinekin. Bizkaikoa beratxak dira, diruzale txerrilleros eta txorizo saltzaile. Denok ez dugu berdin, kontatzen historia. Smack my bitch up! Aika mutil, jeikia di, argia den. Argira Euskal Herriak ebalia. Kezaki auzkorra, gizon zurbil dauen luta. Urtsintxako janean, jauzika, aldaskatik aldaskara. Zarratuko dizut bizia. Udan berri, Beste amakantu bat ziren, zue hitza perkusioan aldiuntan, zenbat atxamaten alditu zue? Zazpi. Parean? Gehiago? Zortzi betzi amar? Ez? Uzken duzue? Hale, zazpi perkusioan. Kentzazpi. Scorpions. Jatorrizko kantua kentzazpi. Scorpions. Dute berriz le Nokina. Guns N' Roses. Mais ils ont repris. Mais non, c'est Chambert. Guns N' Roses. Mikel Laboa. Utsa egina da. Txain. Kentzazpi onutik. Mikel Laboa. Guns N' Roses. Peyota Pancho. Lau. Oskori. Bost. Mierda, zerrazen gero. Gelitzen dira bost. Bost segundu gelitzen dira erantzuteko. Zerrazen gero. Bai, The Prodigy. Sei, azken bat, nahi dut. Lau gelitzen dira. Nahi dut azken bat. Seurniz bauzutela bederen bat. Bost. Lau. Nik dut hori egiten, Pierre Balaze. Nahi dut daik. Bost. Lau. Iru, azken bat. Bi. Bat. Zero. Oh, Zero. Sorkun Katamaro Kuraia. Katalon. Katamalo nuenik. Eta azkena? Sorkun Katamaro Kuraia. Niko Etxart. Beste pundua bat Fisten Fusentzat. Eta bukatuko dugu azken blind testing kante batekin. Aldiuntan piskat egiteko ez dira 10, baina 12 kantu. Berritasunak bat dira. Hasten gira. Ez dago atera bideo berenik. Hori da Garaziz time. Ondamendiuntan. Haio ginen bai, uta baten erdiaan. Marinela maite dut aita. Eraso sexistarik ez hemen ez inonez. Ez ara izango niretzat. Godos! Kalpada bakoitzak. Statu zuri beltza. 12 bat dira, zuek duzu eskua Fisten Furious zemat. Sortzi. Sentzizte gogor.
Sortzi. Amabiren gain, parean. Inbido. Bederatzi, hori, jodau. Ez. Guk jaten dugu zazpi. Bai, Zazpi. Sortzi. Utzi. Ustu sortzi? Bai, ute, erru baten... Ea ba. Sortzi, ok. Orduan, Fist and Furious. Urtz. Shabal, bi. The Spartins. The Spartins. Zer maiz. Iru, zer maiz lau. Zezenaren taldea. Zezenaren taldea bost. Shutagar. Sei. Garaztarrak. Garaziko gaztetxea. Ez dakigu nola... Garazistai. Digatzen Garazistai, bai. Garazistai. Zazpi, bat bi, iru, lau bost, sei zazpi. Eta azken bat? Bob Marley. Bob Marley, bai. Sortzi, getzen dira bat bi, iru, lau. Besteak, bai, Mikel Urdangarin. Ez. Mikel... Marinieran. Non, Xolotan Bele. Xolotan Bele, da hori. Hori da, Xolotan Bele. Besteak behitu zue? Txumin azken batekoan... Ezen Mikel Laboa? Mikel Laboa alduntan ez. Zer, rata, Sociedad Alkolika? Bai, Sociedad Alkolika. Bai, hori ditzetena humoristatu. Bai, hori... Beste bi, ez? Jogurina Boroba. Bai. Eta Uriz Dormondo. Hori da. Jara du bipundu gehiago, zuek irabazi duzuela mantxa hori, eta bos mantxa zuentzat, eta bi zuentzat frerkusion. Fotu guretako. Gaurko garaileak, atxeta ditugu, Fist and Furious taldea. Biba zuek ere, frerkusion. Allez-vous faire fister. Oto, irratian gira, aurrek entzuten dute. Tenore hontan. Bastea modioa egitera anaien artean. Txekana. Etok. Gure makizuna horretan txiko dugu, gaurko garaileak Fist and Furious. Beste jokoa da oso ba, guretako. Ez, gehiago. Oren bat gehiago. Tenik tenorea pasa dugu, tenorea pasa da. Raten zuet deneri milesker, bai polikeleke. Eta nik entzulekako dizuet zeldu denera arte, lasai mailiz. Eta gabon guzieri, laster arte. Milesker, Mati.